Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan Nafarroa Ateneotik Ines Kastiella izango dugu platoan eta bestalde garapenerako gobernuz kanpoko erakundetik Unai Zabaleta etorriko da ere, baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 9 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1940 urtean, John Maxwell Coetzee Sudafrikar idazlea eta 2003ko literaturako Nobel saria jaio zen. Urte batzuk beranduago 1956an Nazio Batuen erakundeak Francoren erregimenak gaitzetsi zuen eta honi erakundean sartzea debekatu zion. Egun berean baino 2007 urtean Alejandro Finisterre, galiziar asmatzailea eta editorea, futbolinaren asmatzailea izan zena hil zen. Bukatzeko 2010 urtean Walter Frederick Morrison, estatubatuar asmatzailea, frisbearen asmatzailea izan zena hil zen. Pasa gaitezen gaurko albisten lerroburuak ikustera. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 9 da, asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 453 positibo berri zenbatu dira Nafarroan, 182 pertsona ingresatuta daude, hauetariko 24 zainketa intensiboko unitatean. Txibite lehendakariak nekazaritzako elikagaien proiektu estrategikoa baloratu du eta Nafarroan erreferentea den sektorea indartzeko aukera nabarmendu. Irujo konseilariak nabarmendu duenez garrantzitsua da tokiko erakundeak, enpresak eta herritarrak transizio energetikoan inplikatzea. Otsailaren 12an Berriozarko musika eskolan Nafarroko torturatuen sareak sortu duen elkarte berria aurkeztuko du publikoki ekitaldi batean. Estatuaren biktimak aintzat hartzeko deia egin dio Foro Sozialak Nafarroko parlamentuari. Txantreako zentro komunitarioak itxura berria estrenatu du, barrualdea berritu eta material berria erosi ondoren. Iruñako trafiko istripuen maila egonkor mantendu da 2021an aintzineko urteko datuekin alderatuta. Karriketan 144 harrapaketa gutxiago izan dira. 60 segundotan bete dira Rubik Iruña 2022 txapelketarako 40 plazak. Iratzeko monasterioak otsailaren 18tik 27 itxiko du jendearentzako sarbidea. Nafarroko Memoriaren Institutuak ejerzitorik ez, no a los ejércitos liburua aurkeztu du. Orain errepasatu dezagun aste honetako agenda. Bihar otsailaren 10ean osteguna bertsoaroa bertso jaialdia ospatuko da Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7:00. Larunbatean otsailaren 12an alde batetik transferlantegia egongo da Iturramako Zibiboxean goizeko 11:00tatik eguerdiko ordu batak arte. Eta bestalde, egun berdinean baino arratsaldeko 6:00tatik 7:00 emakumearen eta neskatoaren nazioarteko eguna zientzian ospatzeko piztu emakumeon energia familiendako ikuskizuna ikusgai egongo da Iturramako Zibiboxean. Horretaz gain zinema musikatuz kontzertu egongo da Baluarten arratsaldeko 6:30. Eta larunbatarekin bukatzeko Baluarten ere arratsaldeko 8:00 Benito Lertxundik bere diska berria aurkeztuko du. Agendarekin bukatzeko otsailaren 13an igandea, Atarrabiako abesbatzak kontzertua emango du Atarrabiako kulturretxean arratsaldeko 8:00. Aztertu ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dio Esparzak PSOErekin duen akordioaren gehiengoa ezkutatu duela eta PSN azalpenak ematera bultzatu duela. Ondoko lerroburuak horrela dio, 40 neurri abeltzaintza estentziboa salbatzeko. Bestalde, honen azpian egunkariak nabarmendu du, Nafarroak COVID txartela kenduko duela ostalaritza eta diskoteketan.
Honen azpian, argazki batek lagunduta, hurrengo lerroburuak dio alkoholaren eta drogen eraginpean gidatzeagatik jarritako salaketak hirukoiztu egin direla Iruñean. Bestalde, Diario de Noticiasek jakinarazi du Nafarroan nekazaritzako elikagaien plan baten buru dela 620 milioiko inbertsioarekin. Honen azpian hori azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, Realak Txantreako kadete bat eta Osasunako juvenil bat fitxatu ditu. Hurrengoak ordea horrela dio. Penelope Cruz, Bardem, Alberto Iglesias eta Mielgo 2022ko Oscar sarietarako proposatu dituzte. Hirugarren lerroburuak dioenez, Añorbeko ikastetxeak marrazoen aldeko kanpaina batean parte hartu du. Eta bukatzeko Nafarroako museoak arte garaikideko 10 obra erosi dituela jakinarazi du egunkariak. Orain, Diario de Navarrara pasako gara. Lerroburu nagusiak dio, COVID pasaportea ez dela beharrezkoa izango Nafarroako ostalaritzan eta diskoteketan. Ondoan, egunkariak gorriz nabarmendu du laguntzekin PRTA onartu dela agroindustriaren modernizaziorako. Honen azpian, argazki batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Nafarroako artearen balioa. Azalaren goiko aldera itzulita grisez azpimarratutako lehenengo lerroburuak dioenez, baluartek bere fatxadako lauzak berrikusi ditu. Bigarrenak ordea erizaintzako oposizioen osteko haserrea dio. Eta hirugarrenak bukatzeko horrela dio Javier Bardem eta Penelope Cruz Oskarraren bila. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak horrela dio. Hezkuntzako legearen inguruan adostasun zabala lortzeko oinarria. Ondoko lerroburuak ordea, torturapeko inkulpazioa Iratxe Sorzabalen aurkako froga bakarra dio. Honen azpian egunkariak nabarmendu du euskara eta bizikidetza akordioaren oinarrietarako ardatzak direla. Beherago argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Kalean berriro Bizkaiko egoitzetako hitzarmenagatik. Bestalde egunkariak nabarmendu du Saias eta García Daneroren botoak erostea egotzi diola PSOEk PPri. Horretaz gain egunkariak ohartarazi du ostalariek aurreratu dutela astelehenean kenduko dutela COVID txartela Nafarroan. Bukatzeko Garak G-Muruaren Atletikeko kapitainaren aipua nabarmendu du eta horrela dio, aurrera egiteko gaitasuna erakutsi dugu. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez, euskara ardatz duen itun bat proposatu dute Euskal Autonomia Erkidegorako murgiltzea aipatu gabe. Honen azpian argazki handi batek lagunduta horrela dio hurrengo lerroburuak. Plastikoa bete itxaso. Azalaren goiko aldera itzulita eskuinaldeko lerroburuak dioenez, Guardia Zibilak tortura ukatu izana arbuiatu du Sorzabalen defentsak. Honen azpian beste argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Greba zaintzaileak duintasuneko eskakizuna. Bale, hau irakurri behar du berriro, Honen azpian beste argazki batek lagunduta horrela dio lerroburuak. Greba zaintzaileak duintzeko eskakizuna. Bestalde egunkariak azpimarratu du Bizkaiko zentro erlijiosoetako 5 sexu abusu ikertzen ari dela Eusko Jaurlaritza. Horretaz gain UPNek PSN-erekin akordio zabalagoa egin zuela adierazi duela Espartzak jakinarazi du berriak. Eta bukatzeko azkeneko lerroburuak dio, eraikuntzako langile bat hil dela Barakaldon makina bat gainera erorita. Euskal Irratia bukatzeko lerroburu nagusiak dio Espainiako etxebizitza legeak foru eskumenak urratuko dituela salatu duela Geroa Baik. Bestalde 03 plataformako kidea den Neider Garderen aipua nabarmendu du Irratiak eta horrela dio. Ez dugu baztertzen aurre eskoletan greba mugagabea egitea. Bukatzeko Labek Iruñeko aurre eskoletako LEP-aren aurkako helegitea aurkeztuko dutela nabarmendu du.
Ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur asteazkena eguraldiak berdintsu jarraituko du eta eguzkia jaun eta jabe izango da. Goizean goiz eta arratsaldearen amaieran hotz egingo du, baina eguerdi aldera giroa epela izango da batez ere kostaldean. Bertan tenperatura maksimoak 17 edo 18 gradu zentigradu ingurukoak izango dira, barnealdean 14 eta 16 gradu zentigraduren bueltan geldituko dira. Hego-haizea izango da nagusia arratsaldean kostaldean iparraldetik jo dezake haizeak tarteka. Ostegunaren hasieran eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Giro eguzkitsuak jarraipena izango du, nahiz eta zenbailekutan lanbroa eta lainoguneak agertuko diren. Hego-haizea nagusi izango da, hala ere hotza egingo du, eta hegoaldeko zenbailekutan izotza. Arratsaldean haizeak iparraldera egingo du eta horregatik Kantauri isurialdeko temperatura maksimoa jaitsi egingo dira. Ebro ibarrean aldiz gradu pare bat igo daitezke. Egunaren erdiko orduetan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak ugaritu egingo dira eta arratsaldeak aurrera egin ahala iparraldetik hegoaldera zabalduko dira. Gaurkoan Ines Castilla, Nafar Ateneotik etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Egunon, Ines? Kaixo, egunon. Zer moduz, ongi? Ongi eta zuek. Oso ongi hementxe. Bueno, konta iguzu pixka bat, Ines, urtea hasi berri, Nafar Ateneok ze balantze egiten dio 2021-ari? Bueno, kontutan edukita pandemia egoeran eta izan du garela, iruditzen zait oso positiboa izan dela, izan ere, aurrera atera izan ditugula jarduera interesgarri batzuk. Adibidez, aipatzeko horrela, badaude bi aipatuko nituzkena, bata izan da eurekin batera antolatu genuen irakurle taldeetan parte hartzen duten pertsonei zuzendutako ikastaroa, kritika literarioak egiteko irizpide batzuk jasotzeko antolatu genuen, eta 50 pertsonek eman zuten izena, 4 saio izan ziren, Kondestablen, otsailetik ekainera, eta oso interesgarria izan zen, hori bat, eta bestea Heptameronaren itzulpenaren proiektu hori hasi genuela buktegirekin batera, asmoa daukaguna jarretzeko, lehenbiziko Heptamerona 7 atalez osatuta dago, eta asmoa da urtero atal bat itzultzarena. Iaz, aurreko kurtsoan, lehenengo atal hori itzuli genuen, proiektuan itzultzaile profesionalek egin zuten itzulpenarekin batera irakurraldia ere antolatu genuen, Kondestablen, urrian, jende askok parte hartu zuen irakurketa hortan, jende pixkatu kultura munduan eta dabilen jendea, ekitaldi politatera zen, eta ekitaldi politak eta jendeak ere parte hartu zuen, harrera ona eduki zutena. Eta horretaz aparte, Jose Miguel Bidador poesia taldea ere martxan izan dugun, ez da pandemia garaian presentzialki ezin bildu, online, ireki genuen online bidea, eta horre hilabetero igualez, baina bai izan zuela jarripena eta egon ginen, taldetxo bat egon ginen eta landu genituen poeta batzuk. Gero sariketak ere, 2 sariketa atera ziren, udalarekin batera antolatzen den Ciudad de Pamplona Iruña hiria, Lierni Azkargortak irabazi zuena Eripoemia liburuarengatik, eta orain ere liburu horrek badu bere oihartzuna eta bere arrakasta, eta Nafar Ateneo gai bakarrari egiten den sariketa, iaz Nerea Baldak irabazi zuen, eta aprobetxatuko dut esateko, orain aurtengo aurkezteko epea urtarrilaren 31ean bukatu zela, orain ari gara lanak ikusten, eta hemendik gutxira sari hori nork irabazi duen, zeratuko dugula, publiko egingo dugula. Oso ongi. Ines, adibidez, aipatu duzu, online bidez egin behar izan zenituztela jardunaldi batzuk eta besteak eta beste proiektuak, aurrera eramateko nola egin zenioten aurre COVID-aren egoerari?
Hor egon ziren batez ere gehien eragin zutena eta guri bezala beste askori izan ziren aforo murrizketak ere, ezta? Horrek eragin zuena izan zen, adibidez ikastaroetarako, maskarilla eta guzti hortaz aparte, aforo murrizketarena, orduan izen ematea garai hortan izen eman bartzen, kopuru batera iritsi bartzen, ikastaroan egia esan aurreikusita genituen plaza guztiak bete ziren, beraz pozik gaude. Ze, COVID-a izan ez balitz, agian jende gehiagok parte izango zuen, baina kontutan edukita COVID-a hor geneukala eta plaza kopurua zena zelakoa zela, bete egin zen, beraz, eragin digu, baina ez horren beste, ezta? Orduan, 2021aren balorazioa orokorrean esango zenuke positiboa dela. Bai, positiboa da, pozik gaude, pozik gaude. Aurrera hone eduki delako, jendeak parte hartu duelako, Ateneok jardunak antolatzen segitu duelako, beraz, positiboa. Eta oraintxe bertan, ze proiektu dituzu esku artean Ines eta 2022ko helburuak? 2022ko lehenbiziko parte honetan, esatezagun ekaina arte, badauzkagu 4 jarduera, 4 egitasmo abian, eta hori da, azalduko dizkizuedana pixka bat edo osoa. Hori da, azalduko osoa. Hori da. Lehenbizikoa da, aurretik ere uste dut aurreratu nizuela, Nafarroako euskarazko zine ziklo bat, urtarrilean hasi genuena, asmoa da, hilabete bakoitzeko azkeneko ostiraletan, Kolonbian bagutxin, Nafarroako euskarazko filme bat izango dela. Horrek, asmoa da, batetik Nafarroan errodatutako filme ikusgarritasuna ematea, eta bestetik nafarregilei ere bere aitortza egitearen, ezta? Hortaz, urtarrilean lehenengo filma proiektatu genuen, Ilkanpaiak. Ilkanpaiak Imanol Raiok zuzendutako filmea da, eta politia izan zen, ze Imanol Raio bertan egon zen, eta Urreta Bizkaia filmean parte hartzen zuen aktore bat ere bertan izan zen, eta filmaren ondoren solasaditxo bat izan genuen, eta politia izan zen. Bigarrena izango dugu otsailaren 25ean, uste dut dela, azkeneko ostirala, Bianai filma proiektatuko dugu. Film hori Atxagaren izen bereko eleberrian oinarrituta dagoen filma da, Imanol Raiok zuzendua, eta Bernardo Atxaga bertan izango dugu, Imanol Raio ere bai. Beraz, jendea animatzen dut etortzera, segurazki solasaldi polita sortuko da filmaren ondoren. Hirugarrena, martxoan Soinujolearen semea filma proiektatuko dugu, apirilean Obaba, maiatzean ez egin negarrik, Motxo Hermandarizena, Obaba ere Motxo Hermandarizena da, eta ekainean Secretos del Corazón, bihotzeko sekretuak, Motxo Hermandarizena. Orduan ikusiko duzuenez, hasieran egin duguna da pixka literaturarekin lotu, euskaraz egindako eleberrietan oinarritutako filme batzuk hori proiektatuko ditugu. Gainera, lehenbizikoak kenduta, Ilkanpaiak kenduta, beste 3 Atxagarenak dira, beraz horra egingo dugu azpi ziklotxo bat, eta Obaba, Atxagaren eleberrian oinarritutako filme hori Montxo Hermandarizek errodatutakoa denez, lotuko dugu Montxo Hermandarizen beste azpi ziklo horrekin, ez? Orduan, horrela eman diogu borobiltasuna lehenbiziko partearen ziklo hori. Gero, abian dugun bigarren jardunaldia da, Euskarazko zientzia hitzaldia zikloena, justo gaur arratsaldean hasiko dena, Jose Ramon Etxebarria ingenieriak emango ditu, 4 hitzaldiz osatutako zikloa izango da. Jose Ramon Etxebarria Gernikan jaiotako ingenieri industriala da, irakasle aritu da EHUn Ingenieritza Fakultatean eta Zientzia Fakultatean euskara landu izan du arlo zientifiko eta teknologikoan, Eluia, Rusei eta euskara normaltzen dabiltzan hainbat elkartetan aintzindari izan da eta bertan sorreretan parte hartu du. Orduan, asmoa da zientzia munduan
oinarrizko kontzeptu batzuren inguruan hitzaldi batzuk ematea edo nork ulertzeko moduan esan dezagun, ezta? Orduan, gaurkoa izango da hizkuntzaren inguruko hitzaldi bat, baina ikuspuntu zientifiko batekin. Bigarrena izango da non mona deitzen den existitu den lehenbiziko neurgailuaren inguruan eta hortik abiatuta nola garatu denez neurketaren sistema hori, hirugarrena argiaren inguruko hitzaldi bat eta laugarrena denboraren inguruko hitzaldi bat. Baina, esate dizuedan bezala, asmoa da edo norentzat ulergarri sortatuko den hitzaldi bat izatea, ez da dila oso jasoa izan. Eta gainera euskeraz izango da. Horretaz aparte, hitzaldi bakoitzerako solaskide bat nahiko genuke edukitzea, orduan lehenengo honetan Sagrario Alemán euskaltzaina egongo da berarekin, ez dut esan, baina Jose Ramon Etxebarria euskaltzaina ere bada, euskararen inguruan lanketa interesgarriak egin izan dituelako, zientzia eta teknologia arlo hauetan. Hoxen, lehenbiziko saio honetan, gaur arratsaldeko 7:00 Jose Ramon Etxebarriaren hitzaldia Sagrario Alemanek lagunduta. Hori bigarren jarduna, hirugarrena Jose Miguel Bidador taldearekin segitzen dugu. Jose Miguel Bidador taldea biltzen gara hilabeteko azkeneko astearte guztietan, bai presentzialki Ateneoren egoitzan eta pandemia garaian online bidea ireki genuenez, hori ere mantenduko dugu. Beraz, jitsi bitartez, gure web horrian sartzen baldin bazarete, horra ateratzen da linka, eta edo nor sartu daiteke taldean. Talde irekia da, ez da talde itxia. Orduan izango da, momentuan zaudeten bitartean, irekiko duzu hori online bidez sartzeko ere bai aukera? Hori da. Eta momentuan guztia egiteko. Hori da, orduan, interesa poeta hortan interesa daukana, o poesia gustatzen zaionari hilabete batean, nahi baldin badu poesia taldera sartu parte hartzeko edo entzule bezala, aukera edukiko du. Esan, hilabete honetako azkeneko asteartean, 22an, Janis Ritxos, poeta greziarra landuko dugula, eta berdin, animatu nahi duen guztiari parte hartzeko. Hori hirugarrena, ezta? Laugarrena izango da, apirilean badaukagu asmoa, Suhatza erakusketa poetikoa deituko nioke, hori Nafarroko liburutegien edukiko dugu ikusgai. Suhatza da, Atzaren elkarteko zuzendari eta sortzaile izan zen Agustin Zamorak prestatu duen aluminiozko eskulturatxo batzuekin erakusketa bat, eta eskulturatxo bakoitzaren ondoan poesiatxo bat egongo da jarrita. Poesiatxo horiek izango dira Atzaren poesia liburua osatzen duten poesia. Atzaren poesia elkartak egiten duena da urtero liburu bat atera, hainbat poetak parte hartzen dute bertan, poesia bat idazten dute, eta urtero idatzitako poesia guzti horiekin liburu bat ateratzen dute, eta erakusketa honetan eskulturatxo bakoitzarekin batera poesiatxo bat egongo da. Eta, hortan, Atzaren liburuan parte hartzen dute Itxaro Bordak, Nagur Meabek, eta hainbat, bi aipatzearren, ez dut inor aipatu gabe utzi nahi, baina, maila bateko poetak. Orduan, guztiak egongo dira, pixkate erakusketa hortan, bere lana ikusteko moduan, eta, erakusketa horri ireki ere egiteko, Nagur Meabe, ekarriko dugu, edo egongo da apirilaren 4an liburutegi nagusian. Orduan, gonbidatuta guztiak, eta animatu etortzera interesgarria izango delako. Eta bosgarren bat ere aipatuko nuke, ze iaz hasi genuen Heptameronaren itzulpenaren segida ere izango dugu aurten, bigarren atal horren itzulpenarekin, irakurketa bat ere antolatuko dugu udazken aldera, eta horren berri ere aurrerago ere ekarriko dizuet. Emango oso ongi. Eta Inez, adibidez, hasi zarete dagoeneko zinemarekin, ez dakit ze harrera mota izan duzuen edo zenbateko parte hartzea egon zen, orduan
Horren arabera, pixkat badakizu ze parte hartzen dugu den beste jardunaldietan eta beste proiektu guztietan edo ze espero duzu? Lehenbizikoan jende asko atzen etorri, baino kontutan edukita negua zela eta oraindik ere pandemiaren neurri kontua hor bazegoela, egontzen jende kopuruarekin pozik gaude. Taldetxo bat bildu zen, solasaldian ere egontzen hor egin ziren galderak eta Imanol Raiori eta Dorletari egin zizkioten galderak, Dorletak eta Imanolek aukera eduki zuten baita bertaratu zirenekin solasaldi hortan parte hartzeko. Beraz, inpresioa politia izan zen, ez da? Hurrengoa Atxagarekin espero dugu jendearen animatuko dela, ze Atxagak solasaldirako aukera politak ematen ditu, eta datozenerako ere nahiko genituzke Soinu Jolaren semearen filman zuzendaria ere bertan egongo da, beste pertsonaren bat baita nahiko genuke bertaratu, gonbidatu, pixka solasaldi hori aberatsagoa izan da dine, ezta? Eta jendeari ere aukeren bateko parte hartzeko eta solasaldia sortzeko. Asmoa ez da filme proiektzio soil bat izatearena, baizik eta horren inguruan, sortzen denaren inguruan hitz egiteko aukera irikitzea. Oso ongi. Eta, aipatu dizkiguzun proiektu guztia, proiektu asko dituzu eskutartean ez aurtengo hori urterako, eta zuek zer espero duzue berez 2022tik, zer espero duzue? Espero duguna da, nik espero duguna, Ateneoko Euskara Sailetik espero duguna da, euskararen presentzia ikusgarriago egitea, ez bakarrik orain arte ikusgarritasuna eduki duten arlotan, baizik eta beste batzuetan ere bai, ez? Adibidez, zineman, jakin badakigu, jarriko ditugun filmeak ezagunak dira, esan dezagun, baina ez zaie oihartzun handirik egin, orduan garrantzitsua iruditzen zaigu oihartzun hori ematea, izan ere hori ere badelako kulturaren parte bat, zazpiagarren artea deitzen dute zinemari. Gero bestetik zientzia arlora ere eramatearena, hori ere interesgarria iruditzen zaigu, izan ere euskara erabilera eta erabiltzen delako beste alor batzuetan, eta horri ere ikusgarritasuna ematearena, importantea da. Eta Ateneo kultura bultzatzen duen erakunde bat izan da, kultura zentzu zabalean, eta euskaraz ere bai. Hori da helburua, nahiko genukera, pixkat euskara atera betiko oso ongi dago, literatura mundua eta poesia eta interesgarria da, baina badaude ere beste arlo batzuk eta hemen bartzaile baita ikusgarritasuna. Oso ongi. Inez eta elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu? Oraingoz hori, eta aurrerago sortzen diren, antolatzen ditugunekin, gehiago kontatuko dizuet. Oso ongi. Eskerrik asko aukera emateagatik, eta ni prest berriz etortzeko gauza berriak antolatzen ditugun heinean, etorriko niz eta kontatuko dizkizuet. Hori da, eskerrik asko zuri etortzagatik Inez, eta ez duk esan bezala, aurrera goitze egingo dugu berriro ere seguro baiet. Gauzatxo bat aipatuko nuko, jake aukeren bat edia zuen. Orain arte uste dut ez dugula aipatu, baina Ateneo, norbaitek interesa baldin badauka, Ateneoko kide izateko, aukera badauka web horria sartu, eta egin zaitez bazkide pestainatxo bat badago, eta bertan aukera dago kide egiteko, eta atolatzen ditugun ekimeno jarduera hauetan parte hartzeko, eta ekarpenak eta proposamenak egiteko. Irutzen zait interesgarria dela. Bai, oso ongi, hori ja ipatuta, hori bat ematek interesa baldin badauka, badaki orain nola parte hartu beraz, hortxe. Hoxe. Eskerrik asko etortzagatik Inez. Bai, zuei. Gero arte. Bai, agur. Ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak zeintzuk diren.
Eguesibarreko udaleko gizarte zerbitzuen arloak jarraipena eman dio nerabezaro igarotzen familiarteran norabidea galtzeko mapak eta iparrorratza tailerrari 2021ko azaroko arrakastaren ondoren. Seme-alaba nerabeak dituzten familiei eta herritarri interesadunei zuzendutako doako jarduera da. Proposamen berri hau otsailaren 21ean hasten da eta astelehenetan egingo da CAF fasen 5-etatik 7etara eta hilean behin saio bat egingo da 2021ko ekainera arte. Bestalde Iruñean, Txantrea Salestarretako zentro komunitarioak 2022an barruko irudi berri bat estreinatuko du azken hilabetetako egokitze lanen eta ekipamendu berriaren erosketaren ondoren eta kanpokoa espazio estali bat egokituta auzoko gabonetako kabalgeten karrozak eta materiala hartzeko. Zentroa Kuenka kaleko 24. zenbakian dago eta herritarren gaietarako batzordeak bisitatu du gaur goizean. Iruñeko udalak azken hilabeteetan hiriko hainbat zentro komunitario betzeko jarduerak egin ditu, guztira 101.000 euroko aurrekontuarekin eta horietatik 31.000 euro Salestarren zentron egindako lanei dagozkie, zentro komunitario horretan auzoko kabalkadako materialak gordetzeko leku bat egokitzeko. Bestalde, minutu bat da, hain zuzen ere martxoaren 12 eta 13an Gazteriaren etxean egingo den Rubik Iruña irekiko kuboen 6. txapelketa ofizialeko 40 plazak betetzeko behar izan zena. Rubiken buru hausgarria duten lehiaketak ebazteko abiaduran oinarritzen dira, eta otsailaren 4an ostirala izena gaueko 9:00 eman ondoren 60 segundutan parte hartzaileen zerrenda osatuta zegoen. Bukatzeko astearte honetan hasiko da #PalomitasConTikTok jarduera Iturramako ikastetxe publikoan urtarrilean Arrosadian egin ondoren. 3 astearteetan zehar, otsailaren 8, 15 eta 22an, 6etatik 7:30 ikastetxeak ekimen hau hartuko du ingurumen aktibismoa sustatzea eta nerabeen artean gizarte kezkak piztea helburu duena. Gaurkoan, Unai Zabaleta, Garapenerako Gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundetik etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo? Kaixo, Irene, zer moduz. Ongi, zer moduz? Primeran, bai, pixko bat urduri, ez elkarrizketarekin, baina ongi. Bueno, ongi. Zaldi guzu pixka bat estuguran jartzeko zertan datza koordinakunde honek? Bale, koordinakunde hau bada, Nafarroan betianik egon dira Garapenerako Gobernuz kanpoko erakundeak eta Gobernuz kanpoko erakunde bakoitzak egin du bere lana. Orduan, betidanik horrela izan da, baina azken finean ikusi zen duela urte batzuk, Gobernuz kanpoko erakunde horiek koordinazio bat behar zutela. Azken finean, askotan, agian ikastetxe batera joaterakoan, adibidez, ikastetxe horretan, esaten zuten, eskeia gaude beste Gobernuz kanpoko erakunde hauekin lan egiten, eta orduan, bazegoen nolabaiteko talka moduko bat, ez? Orduan, hori bazen arazo bat, eta horregatik sortu zen Nafarroako Garapenerako Gobernuz kanpoko erakundeen koordinakunde kontua. Orduan, koordinakunde horrek egiten duena da, bere izena esaten duen moduan, Garapenerako Gobernuz kanpoko erakunde guztiak koordinatu. Eta hau, oso garrantzitsua da, ze horrela, askotan, Gobernuz kanpoko erakunde guztien artean sortzen ditugu proiektu bateratuak, baita ere eskatzen dira subentzio bateratuak, eta azken finean Garapenerako Gobernuz kanpoko erakunde hauen indarra ere handitzen da. Ez batez ere, administrazioaren aurrean adibidez, ez da berdina. Joatea, 10 Gobernuz kanpoko erakunde bakoitza bere aldetik edo koordinadore bat denen izenean. Orduan, hori da pixko bat helburua. Garapenerako Gobernuz kanpoko erakunde guztien esfortzuak hemen Nafarroan bat egitea. Aipatu duzu proiektu bateratuak egiten dituzuela, ze proiektu motak dira horiek eta nola antolatzen zarete guztien artean aurrera eramateko? Lehenik eta behin antolaketarena egiten duguna da, badaude pertsona batzuk teknikariak direnak eta bertan daudenean lanean, erotxapean daude bulegoak,
Eta, bueno, bertan egiten dena da zenbait bilera eta koordinazio guzti hau, gobernuz kanpoko erakunde guztiak biltzen gara, aldi oro, eta bilera horietan egiten duguna da, horrelako gora berak edo eztabaidatu. Eta horren helburua bada, hori, lehen esan dudana, denon artean edo indar gehiago eukitzea batez ere beste agente edo administrazioaren aurrean adibidez. Eta, orain koordinakundetik katalogo bat plazaratu duzue, zertan datza eta zezagarri motak ditu? Bale, esan duzun, lehen galatu dazu zenolako proiektuak egiten ditu, batez ere herritarrak edo mugitzen dituzten eta herritar aktiboak sortzen dituzten proiektuak dira orokorrean. Ukitzen dugun gaiak dira anitzak, izaten alda iraunkortasuna, edo globalizazioa, edo feminismoak, edo justizia, edo izaten aldira denetariko gaiak orduan. Gai hauek lantzerakoan, gobernuz kanpoko erakunde bakoitzak askotan sortzen ditu baliabide batzuk. Baliabide horiek izaten aldira ikastetxeetarako, edo herritarrentzako orokorrean, edo baita ere administrazioentzako. Orduan, katalogo hau ez duk aipatu duzuna, katalogo honek egiten duena da hori ere batu, web orrialde batean. Azken finean zuk imaginazazu, ni irakasle bat naizela, ikastetxe batean lan egiten duana, eta agenda 2030ko kontu bat landu behar duela. Orduan, horretarako nik nire lehenengo instintoa izango zen interneten bilatu. Agenda 2030 lantzeko baliabideak DBH iruna adibidez. Hori bilatzen baduzu, bada oso zaila zerbait konkretua eta gure Nafarroako testuingurura egokitua dagoena aurkitzea. Orduan, katalogo honetan aurkitzen aldiren baliabideak horrelakoak dira. Hemengo Nafarroako gobernuz kanpoko erakundeak sortutakoak eta bertan plazaratutakoak. Orduan, zenbait ikastetxe bazekiten horrelako gobernuz kanpoko erakundeak badaudela lanean hemen Nafarroan, baina beti kontaktatu behar zuten banaka. Deitu ONGs eta ari duzute lan egiten kontu honen inguruan, gero deitu Madre Coraje, egiten duzue lana honetan, gero deitu UNRWA, egiten duzue, orduan oso zaila zen. Horregatik, katalogo hau sortu zen baliabide guzti horiek plataforma berdin batean sartzeko. Oso ongi. Eta gero, ikastetxekin adibidez aipatu duzuna, nola lantzen dituzue, ez dakit nola esan, tailer hauek edo gai zehatz hauek, nola lantzen dituzue gero ikastetxeekin? Badaude milaka modu. Azken finean, katalogo honetan baliabideak, aurkitzen aldiren baliabideak ez dira bakarrik unitate didaktikoak tailerrak emateko, badaudela ere, baina baita dira baliabide audiovisualak, baita ere erakusketak, jolasak, denetariko aldizkariak ere, denetariko baliabideak ditugu. Eta lehen egiten zena orokorrean bazen gobernuz kanpoko erakundearen teknikari bat hurbiltzen zen ikastetxera eta egiten zuen saio bat ikasleekin adibidez. Baina ikusi genuen hori zeharkakotasun gutxi duela eta ez duela inpaktu handia. Azken finean, ni joaten banaiz klase batera, ordu bat ematen dut, feminismo edo maskulitateen inguruko tailer bat, hori geratzen alda zenbait ikasleen burutan, baina ez du inpaktu handiagirik esan dudan bezala. Orduan, orain egiten dena da batez ere ikastetxeak lantzeko, zuzenean irakasleak ikasleekin lantzeko baliabideak. Eta hori da askoz ere errazagoa eta eraginkorragoa, ze irakasleek ezagutzen dituzte ikasleak eta horrela egiten dute beraiek eta guk ez gara joan behar, azken finean askoz ere eraginkorragoa da. Baina, gero baude milaka modulan egiteko, imaginatuko duzu bezala, gai hauek lantzeko badaude metodologia pila bat. Adibidez, orain aipatu zuen inguruan zalantza bat, zuek orduan ikastetxeekin lantzen duzue, hartzen duzu edo irakaslea berarekin lantzeko, berak gero ikaslei irakutsi ahal izateko landutako edukia? Bai, gutxi gara bera horrela da. Azken finean, katalogon helburua bada irakasle, baina baita ere administrazioen eta hiritarren esan dudan bezala, eskura ustea baliabide batzuk. Orduan, baliabide horiek lantzeko orokorrean beraiek lantzen dute. Orduan, adibide bezala, nik landu egin dut proiektu bat, hezkuntzaren aldeko munduko ekintza astea deitzen dena, hemen Salvatore Biztan ere aurkeztu dudan abik baino gehiagotan,
Eta egiten duguna da lantzea hezkuntzaren eskubidea eta horretarako unitate didaktiko batzuk sortzen ditugu ikastetxean irakasleak lantzeko. Gu bai ikastetxetara joaten garela, irakasleei azaltzera nolakoak diren unitate didaktikoak, nola lantzen diren, baita ere egiten ditugu formakuntza batzuk irakasleentzat, baina gero beraien eskutan uzten dugu gaia. Azken finean, esan dudana zeharkakotasun metodologia horrekin askoz ere errazagoa da. Adibidez, matematikako klase batean adibidez. Hau baita ere Euskal Herria Irratian azaldu nuen aurrekoan, zuk matematikako problema bat egiten baduzu eta problema horretan esaten baduzu kalkulatu behar dituzula orduak eta aita iritsi da lanetik etxera eta zenbat ordu eman ditu ez dakize lanean jasaten ari zara ez, aita etxez kanpo egiten duela lan. Baina ez den baduzu, ama eta aita bueltatu dira etxera, baina aita joan da bere umeak haiekin paseatzera, eta horrekin azken finean zenbat ordu izan dira, orduen kalkulua matematikak dira, baina probleman sartzen dituzun balioak, azken finean balioak erakusten ditugu ikastetxetan, balioak aldatzen alditugu. Orduan hori da egiten duguna, ez? Material batzuk sortu irakasleak edo dena delakoak erabiltzeko eta material horietan bertan badaude ja balioak sartuta. Orduan erabiltzen aldira adibidez ingurumena lantzeko, baina ingurumenarekin ere lantzen aldugu globalizazioa. Ez da berdina kutsaduraren inguruan hitz egitea edo kutsaduraren arrazoiak eta zergaitik iparraldeko hemisferioko biztanleak askoz ere gehiago kutsatzen dugu eta azken finean hori da pixko bat gaia edo helburua. Orduan, esaten nahi zara, gai konkretu bat landu nahi duzuela erabiltzailearekin gero esparru guztietan erabili izateko, ezta? Hori da, bai. Azken finean ez da guk klasera joatea ordu batean ingurumenaren inguruko txapa bat botatzera gutxirako balio duela, baizik eta unitate didaktiko batzuk edo baliabide, hezkuntza baliabide batzuk sortzea, gero irakasleak edo, esaten dut batez ere irakasleak ikastetxeekin askolan egiten dugulako, baina gero administrazioko edo hezitzaile bat edo batek edo multzo bat, hori gero bere ikasleekin edo parte hartzaileekin lantzeko. Zentzu guztietan erabiltzeko. Hori da, bai. Eta adibidez, proiektu mota hauek egin dituzuenean, erabiltzaileen erantzuna zein izan da? Pozik daude zuen lanarekin edo ez dakit desadostasunik egon dira? Bale, guk hau esatea ez dago hain ongi, baina orokorrean harrera oso positiboa da, orokorrean bai. Beti izaten ditugu zenbait kritika eta kritika horiek beti noski ongi etorriak dira. Adibidez, hezkuntza espezialeko ikastetxe batzutan esaten digute gure unitate didaktikoak edo baliabideak nolabait adaptatu behar ditugula, egokitu behar ditugula beraien errealitatera. Orduan horrelako gauzak bai sortzen direla eta oso ongi datorkigu guk hobetzeko, baina horrez gain nire ustez orokorrean oso ona da harrera, kritikak oso onak dira eta horregatik hainbeste ikastetxe eta agente sozial jarraitzen dute lanean gurekin. Eta koordinakundeak proiektu sozialetan ez ibiltzen da, orduan nahi bezuei, COVID-19ak nola eragin dizue proiektuak aurrera eramateko orduan? Egia esan, denei bezala oso zailtasun handiak ekarri digu, azken finean sektore guztietan zailtasunak, baina zailtasunez aparte baita ere aukera pila bat eman digu. Azken finean orain online bidezeko formakuntzak edo horrelakoak areagotu dira eta adibidez zen nolabaiteko unitate didaktiko edo baliabide hauek ikusten ditugu nola lehen bakarrik paperean genituen eta paperean azken finean ez daude denon eskura eta orain adibidez online egiten ari gara gehienak. Orduan online egiteak badu beste aukera bat, jende gehiagori iristen aldela adibidez, orduan COVID-ak nola eragin digu, alde batetik zailtasunekin hartu dugu, baina behin egokituta ere aukera pila bat eman digu. Orduan, ez da izan balorazioa hain txarra. Eta adibidez, batek bilatu nahi baldin badu zuen kataloga edo proiekturen bat edo gaire lantzeko nola egin behar du? Nik katalogo bilatzeko beti jartzen dut Googleen katalogo CONGD, CONGD.
dela Coordinadoras de ONG de Navarra. Orduan, jartzen baduzu katalogo CONGDN, horretan ja hor aurkitzen duzu. Bestela, koordinakundeko web orrialdea ere badago, orduan garapenako gobernuz kanpoko koordinakundea beti jarri Nafarroa, zebait beste autonomia erkidegoetan ere baude beste koordinakunde batzuk, orduan Nafarroa bai jarri behar dela Googleen, eta hor aurkitzen alduzue. Baita ere, badago hor informazio gehiago, kontaktuarekin, eta kontaktu horri deitzerakoan edo idazterakoan mail bidez, baita ere jasoko duzu erantzuna Maiteren eskutik edo Marianen eskutik edo dena delakoa bertan lanean dauden teknikariak. Oso ongi. Bueno, eta honai, koordinakundearen helburuak adibidez 2022 urterako, aipatu zu COVID-ak nola eragin dizuen, oraindik pandemia gaude, baina esan dut, urte berri honetarako ze helburu zehaztu dituzue? Koordinakundeak oraintxe duen helburua bada agente sozial gehiagotara iristea, eta gero baitare horrez gain katalogoaren baliabideak areagotzea. Oraintxe bertan baitugu 150 baino gehiago, baina hala ere gure helburua da areta gehiago izatea. Edukiak gaztelaniaz daude, batzuk ere euskeraz, eta beste batzuk ere ingelesez. Orduan, gure helburua agente sozial gehiagotara iritsi eta katalogoa ere handitu. Eta nola planteatzen duzue hori helburu horiek betetzea? Zer egin behar duzue hori betetzeko? Oraintxe bertan, ia esan, ari garena egiten beti bezala da administrazioarekin lanean jarraitu, ditugu zenbait helburu eta zenbait proiektu eginak. Orduan, horrekin subentzioak eskatzea, baita ere agente sozialen laguntza eskatzea eta denon artean helburuei jarraipena ematea. Modu batean, ez dakit horrela esango zenuken edo ez, modu batean da koordinadora haztea ez, eta proiektu gehiago egitea, jente gehiagorekin eta, orduan esango zenuke koordinakunderako aurtengo aurreikuspenak positiboak direla eta itxaropentsuak. Bai, nire ustez bai, egia esan koordinakundea beti handitzen joan da, eta ez bakarrik gobernuz kanpoko erakundei begira, baizik eta ere, iristen garen agente sozialei begira. Agente sozialak aipatzen ditudanean dira ikastetxeak, administrazioak, herritarrak, denetariko elkarteak. Orduan, gure helburua beti da handitzea, ez handitzeagatik, baizik eta gure eragina eta gure balioak edatzeagatik. Orduan, egia esan aurreikuspen ona daukagu, datorren urteetarako, aurreikuspen hori ikusten dugu lehen egindako lanaren azken finean fruituak jasotzea delako, eta nire ustez badugula etorkizun oparoa. Oso ongi. Eta orain elkarrizketa bukatzen joateko, zeo zer egitu nahi baldin baduzu, libre daukazu txanda botatzeko. Koordinakundearen katalogoa bertan interneten dagoela, azken finean baliabide guzti hauek oso ongi landuak daudela, eta denon eskutara daudela. Ez da ordaindu behar, ez da zergaitik esfortzurik egin behar, bakarrik da bertan sartu, zure gaia bilatu, eta behin gaia aurkitu duzula, ikusi zenolako baliabidea dauden, eta zure klasean, edo zure lagunen artean, edo zure erakundean, edo dena delakoa, bertan aplikatu. Eta hori, denon eskura daudela, eta animatzea jendea erabiltzera. Oso ongi. Honekin bukatzen dugu elkarrizketa, eta eskerrik asko etortzagatik ona, eta gurekin informazio guztia partekatzagatik ere bai. Eskerrik asko zuei, azken finean horrelako aukera emateagatik ez, jendearen eskuan informazioa usteko, asko laguntzen diguzuelako. Oso ongi. Gero arte eskerrik asko. Zuri. Eta hau izan da guztiak gaurko, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.